ohar bat oso garrantzitsua. Eskerrak eman behar dizkiot, pelioan ere zabalen. Hemen dugu, bera, gira eta buelta, liburu honi ekin nionean, lehenengo lana izan zen biltzea Iñaki Azaolakin eta Bittor Agirrerekin. Eta azaldu zitzaizkidan liburu banarekin. Ziren argazki liburuak, baina baita ere testua ekartzen zutenak. Eta ziren omenaldi liburuak Peliok haiei egindakoa. Peliok, dakizuen bezala, Brinkolako Jose Maineko semea da, ondo zautu zuen lehengo girura, eta jakin izan du transmititzen berak ikusitakoa. Eta eskerrak berari, eskerrak baitaren Erikarte Agirreri, fotografo profesionala, zeren argazki asko eman dizkigu bukaeraldeko atalean datozenak. Alegia, azken 20 urte hontako argazkiak. Eta eskerrak baitare, orain denbo asko ez dara, gizon bati sartu dana gela ondara orain dela gutxi, eta dugu Inigo Aranburu. Berak egin du argitalpen eder honen diseinu lana. Eta etzan lan samurra, baino bilibila egin du. Eta orain ekengo dugu mai inguru hori. Aurrena, hemen dugu Jokin Matxanandiarena. Jokin, nik lehenago berari esan diot, Jokin dugu alako zubi bat. Berak egin du zubi lana, berak ezagutu zuen Brinkolan. Hauen jarduna, hauen inguruko lana, giroa, eta gero harremana izan du baitare urrengo belaunaldiarekin. Jokin, zertan izan da, aurrena kontatu zuk gaztetan, oso gaztetan, nolako giroa ezautu zen duen Jose Mainen, adibidez. Batez ere Jose Mainen. Bueno, arratsalde on danoi, eta eskerrik asko etortzea gaitik. Giroa, Brinkola iritsi nintzanean, hasi beharko nintzateke ze giro bilatu nuen, ni Arriben jaioa naiz, eta 3 urte nituela etorri nintzen Brinkola, nire aitea Patrizionean lanean hasi zanean etorri ginen Brinkola bizitzea, eta etorri nintzanean erderaz ez nekin, eta kasi aztu egin euskera zaitia. Garai hartan Brinkolan, erderaz zegoen, lehen esan duten Patrizio fabrikak jende hilo bat ekarri dira izan dituen, kanpoko jende ikaragarri, eta, bueno... Eta Brinkolan kanpotar asko bizitza. Brinkolan zegoen, baserritarrok eta Bittor Agirre eta juntatzen zinean eta garai horretan, baina gero jende pilo bat edo izan bingo bat, eta tabernatan euskera ezan hitzik egiten. Musean da hitzen ginen, euskaldun bat eta 3 erdaldun, eta hori bilatu izan duenik. Orduan, bersotarako ere, girorik aproposena, eskerrak, lehen nire esan dute, bere gurasoak bersotan daiten zutelako, gazi zirela, eta nire berso gurasoak hau izan ziren, Iñaki, Bittor, Alberro, Simon, hortik hasi nintzen bersotan. Eta gero, zuk harremana izan duzu, gazteago diren batzuekin, ezta, eta ez harreman iraunkorra, baino bai noizbenkako harremana, ezta, bertso eskolan hasitako jendearekin, kontatu. Aztu gabe, ni bersotan hasi nintzanean Brinkolan, beste 2 kuadrilako 2 lagun ere banituen bersoa egiteko gauza zirenak. Bat hemen dago, Uerkaldeko Jakin, eta Euskitzako Xanti. Hauek ere asko lagundu zidaten ni bersotan hasi nintzanean, zekatik, gero plazara ez ziren atera, baina bersoa egiten bazekiten, eta gero zubiaren ahondo esan duz, Brinkolan zubia ezten izan nintzen 20 urte.
Eta gero, bersotan desente ibili mintzan, gara Bueno, zure kasua harrigarria da, zeren, zuk egiten duen saio asko, eta egin duen saioak baita ere puntaneko bertsolarekin, Murizaga batekin, adibidez, eta Gabiriko muruarekin, eta zuk ezautu zenduen piramidearen erpina, ez da? Bai, gertatu zen, orduan bertsolari gazte asko ez zegoen. Eta ni Nafarroatik etorretako nintzen horrekin, eta bat da beste, Murua, Mendizabal, eta Sebastian Lizaso, eta horiekin bere eraikoa naiz, eta asko ebili nintzen. Eta, ez dakit, oain ere bada oituera, bi bertsolari puntako ekarri, eta gero gazteren bat tartean sartzea saioak eta antolatzeko. Gertatzen dena da, orain, 60 urteko bertsolaria ia kasi azkenengo zean dagoela, edo kasi lehenago. Eta orduan, ni Lizaso haitikin gatatu non toki askotan, Lazkanorekin gatatu non toki askotan, Azpilaga, Lopatek eta horiekin. Nahi gertatu zitzaien behin, Osinalde Sarirako deitu zidaten Murua eta Igarzabal etorri zidan bila, Osinalde Sarian kantatuko nun. Orduan ere, arazo zeuden gazte. Orain kasi, horregatik 18 lagun eta gehiago biltzen dira sari hortarako parte hartzeko, baina orduan 6 lagun bilatzeko nahiko da. Eta Osinalde Sarien eman zidaten entzulegoaren bertsolaritik onena, gustukoena kopa eman zidaten. Eta hurrengo egunean Azpilaga eta Lopategirei oinatira gai jartzea nintzen. Eta alatxe galdu zian Azpilaga, atzo zein Gabirin. Entzulegoaren kopa eman zidaten eta nahiko saio polita. Eta hemen gai jartzea, ez jarri hemen erdingoekin, eta saio behingo ez. Claro, 17 urten, zeganik ordu. Azpilaga eta Lopategin erdin, eguardin saio bat egin, da atxalden beste saio bat egin, uraren etzago zian, lehen da bizi, duritasuna eta larritasuna pilo bat. Eta handik aurrera, bai Azpilaga eta bai Lopategik saio batzuetara deitu zidaten, eta ez da horregaitik edo gustoko eta Bizkaialdea eta asko egin nintzen Beita eta horiekin, eta Amuritzarekin ere bai, desente. Lazkano Agirre horiekin, Bitxo Arraidorekin ere, Bizkaialdea eta Junda egin nintzen, eta saio asko egin nituen. Amuritzarekin beste batean, Azpeitira. Nik, 18 urte ez nentzutaz, pello arrazkilari izatez aparte, nire txoferrari bazan, berak ematen zidan togian eta, Bazkaria, Azpeitin, zean berso tokiakin, Amuritza eta biok bakarrik, gai libreen, ez maiten joa. Eta ordutik, zehatu jintzea, guk ez gendun berso eskolari hartako zehari, ikasi gendun ibilina zean. Eta han ere, anekdota politi bat gendun, pelio gogon izango du, Bazkal ondorenen jarri zituzten Azpeitin sokamodurran zezenak Azpeitin ala behar du. Eta han ezagit arraziaten zebilela zer, zezena, kriston velozia egun da, zezenak ez, baino sokak aurpegin eman zioan, eta kriston markak indorre bezantzian etxean. Ondako anekdotak izan ditu. Loin da, hobeakine, Loin da, hobeakine. Bai, egidek, Amuritzarekin loin da, nagoia berdinen. Bai, pederastia, garai... Bai, hori izan, etxarrin, egintzan alkateen, Euskal Herriko alkateen bilera ikurriñak orduan txeiz, bai, hori izan amazazpian, bai, eta joan ginen, bezpera ez, eta guardazi beteta egon zaba, eta bezpera joan ginen, Amuritza,
murua, Eusebi Ibarzabal eta ni. Eta egin gendun azalpen hori gara, gure kantatu behar gendula, eta jode, goezen, gauen bitzite logikoan, etxen biletu horreko gendula, eta ungina etxe batea, auzoko baten laguna izango zen, antolatzaileen zozer, eta nik bi hoia bauzket, utzi goizkizuet, loiteko eta letxe, lauga jupa loiteko eta ebixi bezatzen, mona egon da, pringo da, apaizekin loitzak. Eta loitxe. Bueno, hasier entzana orain. Kontatu, Legazpiko bertso eskolaren sorrera hura. Zu ibili zinen mutikotan antxe ikasle, irakasle berriz Azarola ibili zan, Iñaki. Ze nolako ekimena izan zen? Beak jakingo dobetan, uste Euskal Txokoak proposatutakoa izan zela, orduko bertso eskolan sorrera. Eta, bueno, izan zen, garai hartan, bakit Urretxo Zumarran, Eusebi Ibarzabal ibili zela garai hartan bertso eskola batzuk ematen, da Eusebi Ibarzabal da... Eusebi, ekarri zuen materiala, eta ez dakit beharko zuen, leko baten gambara garbitzen egin izela, holako loterako kaipila bat, igual balioko dute, ez dakit. Hurrengo liburuako... Amorizaren errima zerrendaura existetzen zen ordurako. Amorizak atera zuen gauza bat oso arrakastatxua. Nik ez dakit zenenak horri aitan dare. Baina ordurako, hau, 89 eta behatzi egia, baina bertso eskola izan zen honek jakingo du, 80... Baina, bueno, orduan alaren material zea hondik, gaur egun bertso eskolatan eta bertso zelkartetik eta materiala eta sortzen da, garai hartan, bueno, gaulako hongo zen bertsolari aldizkari zea, bertxotan liburu egongo zen, gozien bertso, auspoako bertso liburu egongo zien, baina material didaktikoiko lehetzio. Eta garai hartan gaina benik ustean, etzan nola lau bost hilabet iraun zituen bertso eskola bat izan zen, Iñaki gidari gendula, 3 mutiko genden, Joseba Anita, Eneko eta Jone Lustondore bai, lau. Jone Lustondo eta Eneko semea bai. Eneko semea, eta gero hemen ikusten Iñaki, bai, Julian Osmendire hemen da bilnu bai. Eta izena zen ez akordatzen, zako Bixiolako... Bixiolako albaitari gozartzen. Bai. Albaitari, albaitera. Bixiolako alabatako bat. Katerinaria. Bai zen, oain arte, 88 iritsi gehan historia hartan emakumezkoiko oain diezta sortzaile agertzen da. Bertso mundun, bertso eskola mundun hemen Legazpin, nik dakia labura izan zen sortzeko. Eta hasier, idatzi duzu kontrazaleko testu hau, eta hemen azpimarratzen duzu telebista, hitzetik hortzera. Hitz egin horretaz. Bueno, guretzako herriner referentek Jokin, Iñaki, eta Bitor eta zien, baina guk entzungo genitun herri, urten 3 aldiz entzungo genitun, herri kirola ziren, bertso saioa izaten zanen. Baina hitzetik hortzera sortu zanen Josera Garziak sortuta ordun, astero gendun bertso saio bat telebistan, eta 88-89 garaien aidea. Hori da, garai hartan 3 kate, 4 kate ongo zian gure etxetan. Euskal etxe askotan ikusten zen programa bat zen. Justu zen, 86ko txapela, Lizasok irabazizun txapela, egainan belaunaldia iritsi zen txapela izan zen da. Gure belaunaldi neurri handin, hitzetik hortzera programatik asko edan du. Zu ibilizea eskualden mailan, zuk harremana izan duzu Urretxu Zumarrako jendearekin, Gasteizen bizi izan zinen Otamendi Zumarrakoa edo Urretxukoa ez dakit. Urretxukoa. Orduan, ez dakit orain ere bai, baina orduan bat zion eskualde, bertso gintzaldetik eskualde kontzeptu bat, ez da? Kontzeptu baino gehiago hemen, guk elkar ezautu ginen Otamendik eta nik Gasteizen ezautu ginen elkarran pixka sartu ginen berso giron. Eta gero honea etorritako, hemen momentu hartan sortuta zeona zen, Juanjo Sagasti Beltzak eta Iñaki Beitia zanak eta sortu zuen Urretxu Zumarragan bertso eskola.
hori zeon garai hartan, eta gure urretxure, Otamendi urretxu arrazan, eta gure nahiko naturala izan zen, harreman aitea garai hartan haiekin. Gero xeo nerea luztun dure aldatu zen, eta sortu gendun taldea, zirako taldea, bertsoeskola, gaur egun Lehazpiko bertsoeskola aurretik sortu zen taldea, gutxi gora bera izan zen, urretxu Zumarrako Lehazpiko. Eta nerea Lustondok hasieratik egin zuen jendea harritu. Arek ez zuen ez da puzurik egingo, ez da neskatila zala ere. Jose Olabide hasi zen ikastolan, aztegi ikastolan bertsoeskolak ematen, eta guk hartu genduen Jose Olabidek zeuken talde hura, eta talde hartan bat nerea Lustondo zen. Josek esan zigun, honek bertsotan egiten dut, hau emantza zuen bai. Eta Urretxu Zumarrakokin harreman hori gendula, eta Urretxu Zumarrako bertsoeskola eraman genduen. Tan Juanjo Sagasti beltza zen gidarie. Lehenengo bi hiru bertsoeskolatan ariketan batzuk jarri zizkion paperekok eta intzitun paperen, baina hirugarren laugarren bertsoeskolako ja bapateko ariketak ematen zizkion, laguinak eman, okultu jarri eta bertsoa. Nik bertsoeskolatan bertsoa ikasten jende asko ikusi da, eta normalen estropozuka hasten da, lehenengo kopla osau, gero zortzikoa, gero neurria handi, estropozu hori izaten da beti hasira, normalen, baina nerea hasieratik bertsoekin jaio zala ematen du. Eta harrigarria izan da betaren nerearen irakasle lana, ezta? Urteetakoa, lan oso jarraitua. Bai, gero, han emango zituen, bertsoeskola. Urretxu Zumarran ume talde bat bazan, da, segurazkeri hasiko zen bertsoeskolak ematen, eta gero, lehenengo bertsoeskola sortu zanen hasieran helduekin, eta gero gazteekin eta umeekin sortu zen bertsoeskolan, urte hauetan guzitan, nirea horri bilida. Eta zuen gazteak, Ane eta Jone, zuentzat bertsoa ze izan da? Ane, zure kasuan izan da, etxean sartu zuen txertoa edo eragin zizuten bertsoa edo nola izan? Bai, ikusi besteik ez dago, aurrez ikusi da Agustinek nola hitzein duen eta nire aitonare nola ibiltzen zen bertxotan garai baten, eta aitare zalea da, bertxo zalea da, eta argi dau, nahi bintzet zaletasun atxetik etorri zaitela, eta bai. Aitak egiten da, ezta? Bai, baino horrek afalostetan da, hola, errexago. Iñaki egiteko mun ordu. Nio lotxabitalako bestela, kapazia ez, bai. Jone, bertsoa zenbateaino da gozamena, eta zenbateaino da lana edo esan dezagun burua kantsatu behar. Nik uste bertxotaz gozatzeko modu diferente asko darela. Ze Anek esango dizu bapateko saiotan igual pila bat gozauko dola, beste Agustinek idatziz gozatzen zola. Nik uste horrek baita bakoitza eragiten dion lankarga edo diferentea dela. Eta gero beste batek esango dizu, entzuten bakarrik pila bat gozatzen dola bertxot. Eta sufriture bai, oin txafelketan bezala. Niretzat, ni bertso eskolatik aparte, nahi zibili bertxotan, plazatan eta ane ibiltzen den bezala. Baina nik beti pasa izan dut superrondo bertso eskolan. Eta entzuten batez ere nik asko gozatzen dut. Martxoan bertsoa, hori bilbitzerate eta irabazi ere bai, ezta? Azaldu guri, zer dan hori, martxoan bertsoa? Lehen Asierrek... Eta zuen lana nolako izan zen? Bai, Asierrek lehen aipodon bezala nola oindela urte batzu, igual Zumarra Urretxukin elkarlan bat, edo bateratu intziela edo. Eta nik usteet horren jarraipen moduko baten seinale dela azkenen martxoan bertsoa ez. Gehien bat Zumarra Urretxun antolatzen da, baina Legazpikokin ere kontatzen dut, eta lehen Gabirikokin ere bai, ez dakit. Eta inguruko gertuko gehanez, da gurekin ere kontau izan dute azken urtetan. Nik 3 aldiz parte hartu dut, behin Asierrekin da, beste behin Urretxu Zumarrakoko bestatzukin, eta aurten lehenengo aldiz zuen eta nirekin. Aurten izan zen, pixkat, ez genuen, nik genuen espero ze bertso eskolan urte batzuk jarraian bai ingenitun, baina gero unibertsitateen hasi ginenen utzi ingenun edo ez genion jarraipenik eman, apenas. Eta aurreko urtean justo Mikelek idatzi zigunen,
genden kanpon, ni neon Portugalen eta Lierni baita kanpon zeon. Bai, hori da. Eta orduan ginen zalantzan. Parte hartu, ez hartu. Egia da, aurreko urteetan ere konta izan duela gurekin, bai, idatzizko bertso, kantu musikatukiteko, bertso musikatukiteko, edo parte hartzeko nolabait. Eta aurten, baina pandemia ondoren igual, zan lehenengo urtea berriro antolatzen zana, bapateko edo txapelketa, edo ginen zalantzan. Eta nio nintzen bizkarrauek tentatzen, ez? Hainbeste urte elkartu gara, igual bada berriz martxan jartzeko modu bat, aitzaki bat, igual bertan parte hartzea eta zintzen opskate... Eta bildu ginen behin, ingen una bertso eskola moduko bat, eta animamu ginen. Eta gero... Itzein gehiago genuen bertso da baino, segurazki. Bai, burua berotu elkarri eta... Gutxi behar dugu konbentzitzeko, bizkatzen, Eta bai ezko genuen, eta gero junginen. Ondo pasan genuen, nik oso ondo pasan. Da, izan zen kanporaketa bat, bueno, formatua nahiko informala bezala da. Taldekako txapelketa bada, giro politia bai, hasierako agurra preparauta eramaten dugu, elkarrekin sartuz da hola, eta taberna giroko txapelketa bada. Odun, oso jende bertso zalea ez tarantzat ere, igual erakargarria da iten dien ariketagatik eta sortzen den giroagatik. Eta anima ginen, kanporaketa irazi genuen, finaleare joan ginen mozorrotuta, eta xeu pixkatik genuen, eta hori irabazi, eta guztua. Zuek emakumeok egiten duzue gogo eta bertsoaren esan dezagun emakume ikuspegiaren inguruan, bueno, badaude emakume bertsolari batzuk gogo eta handi egin dutenak horren inguruan. Zuek jarraitzen duzue gogo eta hori, egiten duzue zuen gogo eta propioa edo ez zaizue horren bestea jola? Hombre, nik uste, bai, pentsat, bai. Bai, ez da bain sakon baina jarraitzen dezute, bai, ez da, pentsaera lerro hori. Bai, beti esaten da, bertsolari emakume gutxi hon izan diela historian zehar, baina hori egin baten konparazioz bai izango da murritzagoa, baina bertsolari emakumek egon die, igual egoeragatik edo isiarazik izan dienak, eta igual behien bertxok hain famatukin ez dienak edo gorde ez dienak, egon izan die, eta gaur egun ateatzen nahi die... Jo, ikusi bestik ez dago ingo txapelketan emakume egiten nahi dien lana, eta guzten nahi dien bertxok. Bai, hori, garai baten bat zeuden, eta gero azken urtean ikusi da, plazan emakumeen presentzia altugoa dela, eta geroz eta altugoa izaten nahi dela, eta bai, presentzia goraka jo eta pozgarria da. Egizue kiniela bat, ze izango dan, ze talde izango dan finale. A ber, Lujan Bioa bertan dau, finalen dau. Alaia Martin baita. Alaia Martin bai, eta lehenengo aldiz bi emakume hongo die Euskal Herriko txapelketako minimo finale. Ezakiko. Ondio ez da, eatu bai hori, baina bi behite bai. Hiru baiet. Hiru, jala, baina. Bai, nire Aibartza a ber, horri bildiko da, pozgarria litzeke, hirugarren mateotea. Eta gero gaztek, nik uste gaztetuko dala finala. Hor Joanes Ilarregi hanka bat. Eta Aitor Bizkarra ere... Bai, eta nire Lustondo ez da pasa, baina ondo ibili da. Ba, ikusi besteik ez da baino iritsi dan. Final horreko eta iritsi da, txapelketa nahiko onain da, eta hori ere azpimarratzekoa. Bai. Bueno, zuen txanda izango da behar bada galderarik, eta ondak ezue aukera. Eta bestela, badatoz beste bertso musikatu batzuk, eta haiek bukatutakoan berriz ere izango dezute txanda. Nahiko janari janda eranik arduan, iritsi da kantatzen hasteko ordua, sabela betetzean indartu gogua, umorea eta poza zabaltzera nua. Larai, larai, zabaltzera nua. Nere olerki gelan bertso zar batzuak, egarrik eta isil hor zeuden gaxuak, amorraiak bezala bustirik bertsuak, errezpilatzen ditu mingain berritsuak. Larai, larai, mingain berritsuak.
zeu askotan ibili altzera deola, larai, larai, altzera deola. Hanka bat jaso eta besteak kolokan, aurrera ezin joan tanua alboka, zutik ezin egon da jotzen dut erronka, mozkorraren mingainak indar asko dauka, larai, larai, indar asko dauka. Bertso eskolan izenen Felixi eskerrak eman ninduen ikerketa eta bilketa eta elkarrizketa lanagatik, eta gaur alde hartzeko aukera izango da, eta gero aurreak hori jarriko dugu. Saltzeko, erosteko aukera. Txalo, Felixi.